Ni pentsatzen dut, bide hortarik beste bide behi batzu ere idekiko direla, ez bakarrik kultura mailan, beran ere pentsatzen dut emantzakon turismoari, edo pentsatzen dut gastronomiari, edo beste alor batzueri, eta ni pentsatzen dut, bai, kulturaren bidez beste hainiz bide ere idekitzen aldirela, nik pentsatzen dut ere oraino behar gendukela gehiago lan egin adibidez hemengo eskolekin, hemengo eskolek ukan dezaten parada behar ba egun batez iparaldera joaiteko eta iparaldeko ekunat etorzeko. Beraz, oraino baditugu alor behiak ugatzeko, bide behiak ugatzeko, baina emeki uste dut, iraunkortu ditugula gauza batzu, arartekolaritza lan hori garatu dugula, eta ere gure helburua da, biztan dena, iparra galdu gabe hortarik aparte, iparaldeko artistak etor diten ere zuek hainbat ekitaldi baduzu hemen kultura munduan, folk festivalari pentsatzen dut, edo jazz festivalari, edo abar, eta naturaltasunez ere iparaldeko eskual kultura, sardadin ere hemen,